Sarea da ikastola. Ezagutzaren eta jakinminaren portuan, elkar jozten gaituen sarea. Arrantza da ikastola. Bizitzaren itsasoan, esperientziaren txaluparekin, egunero egiten dugun arrantza. Itsasoa da ikastola. Oriotik mundura, eta mundutik oriora bidaiatzen duena. Txinparta da ikastola. Gelako berotasuna, lagunen sua, eta etorkizunaren txinparta bizi-bizi dituen parrilla. Hau eta gehiago da ikastola. Guztiok gara ikastola. Orio gara, bazatoz?